Bueno, lehengo gunean, Euskal Nazionalismoa baita barremendean masterrean ere, Josun Ariztondo eta Joseba Permatx eta Jaiz Bortailu izan genituen, ez duzen ere gai horren inguruan. Aurreko astean izan genituen Joseba Kamio eta Gorka Espiau, eta haiek kontatu ziguten zer dan nation branding eta nola osatzen diren nazio markak. Hor, anekdota bat kontatzearen, ez ziren asteko eta behin ados jarri marka Euskadi izan edo Euskal Herria izan. Eta hori ja bazan arazoa, nik usen jaiz bortairuk azkenean aipatu zula, bueno, Basque Country jartzen bali madugu, ba, akaso ba, hor ados jarriko gara, ez da, gero baten batek esan zu, bueno, eta Nafarroa, eta Navar bali ma da, eta bueno, en fin, bizka bat. Horrek erakusten du ze punturaino askotan zaila dan, esatea, bueno, zein da benetan Euskal Herria marka horren edukia, zeintzu dian osagaiak, eta gero gehiago importantea da zor beste marka, baizik eta markaren historia. Hor badago bueno, storytelling, bizkat kontzeptu hortan ze punturaino markaren historiak asko markatzen duen marka horren potentzialidadea. Eta Euskal Herriak, hori Gorka Azpiok kontatzen zigun, markaren historia sendoa du, indartsua du. Bueno, herri biktima izan da, jazartua, fasismoak erasotua, Gernika, gero kapazitatea nola izan duen herri honek, ba, nekazal girotik, giro industria batera pasatzeko, ez da horren beste orain ze markadun, paella dan, zezenak diren edo zer dan, eta ze historia daukazun atzetik, eta ze daukazun erakusteko zure historiatik, ze erakusteko gutxiko zu, Franco erakusteko zu, 40 urteko diktadura, 200 urtetan Espainia demokrazia egondala 10 urtetan bakarrik, imperio bat izan zenula, sarraski zugarriak egin zituna Latinoamerikan, zer daukazu erakusteko historiatik. Espainolek erosuko dute beraien marka, baina hortik kanpo ez dakit.